Arnaldok zion bezala bihar elkartuko den diputazio permanente hori da ganbarak deseginda daudenean erabakiak hartu behar dituen organoa, eta Euskal Herria Bildu da berau osatzen duten 75 diputatu horietako bat. Eta gaur egungo egoerak edo saketak balantzak alde batera edo bestera egitearen boto erabaki horra Euskal Herria Bildu bilakatu duela esan genezake. Esan bezala biharko saioan 6 real dekretu bozkatuko dira. Euskal Herria Bilduren boto erabaki horri esker herritarren bizimoduan hobetzeko urratsak egingo dira, txikiak, ez nahikoak, baina norabide honean, eta horregatik babestuko ditugu. Euskal Herria Bilduren botoari esker datarik ez duten etxe kaleratzeak kalerazi egingo dira, alokairu kontratuak luzatu egingo dira, erregistratu bateko gabeko kontratuek ere balioko dute, eta aurrea bisu epeak luzatu egingo dira. Guztiak ere, beharrezko aurrera pausoa gure ustez, oinarrizko eskubidea den etxebizitza eskubidea bermatze bidean egin beharreko politika publikoen egokitzapenean. Erabaki horrak gara, neurri horietan sakontzeko, eta etorkizunean ere erabaki horrak izango gara, hortik arantzago, eman beharreko eta sakoneko neurriei heltzeko, alokairuaren prezioari muga jartzeko, edo eta etxe hutsak merkaturatzeko. Horiek ere premiazko neurriak direlako. 2012an, PPek langabetuen subsidioan egindako murrizketen aurka egingo dugu. 52 urtetik aurrera kobratu ahal izan dezaten berrezarriz, haurren pobreziari aurre egiteko seme-alabengatik egoera zaurgarrian dauden familiek jasoko duten diruan edo gehiago jasotze horretan sakontzearen alde egingo dugu. Estatuan ezpaita aurrei eta familiei bideratutako inbertsio egokirik egiten, eta haur pobrezia altuena duen 3. estatua bilakatu baita Espainia Europan, horren ondorioz, eta uste dugu dagoeneko gabezia hori iraultzen hasteko garaia dela. Behar ginen lanaldien erregistroaren aldekoak gara, hau arautzearen aldekoak gara, eta bide emango dugu hori hasteko neurrien alde. Bere horretan, eraginkortasun handirik izango espaldin badu ere dekretuak proposatzen duenak. Honen ondotik, hurrengo agintaldian benetako neurriak jartzeko bidea egin ahal izateko hasiera bulertzen dugu dela dekretu hau, helburu jakin batekin, guretzat behintzat garrantzitsua, enpresarien esku lan erreformak jarritako neurriak atzera bota eta lan baldintza duinak lortzeko bidean sakontzea. Aitatasun baimena 3 astez luzatu dadin ere bultzatuko dugu gure botoarekin, aita eta amen eskubide eta betebeharren parekatzea lortzeko bidean, eta bien ardura partekatzean sakontzearen aldekoak gareelako, eta horietan zer jorratu asko dagoelako oraindik, eta udal autonomian sinisten dugulako, udalek herritarren ongizatea hobetzeko politika publiko sendoak egin behar dituztela uste dugulako, onartuko dugu ere egiten duten lan gestio zuzenaren ondorioz lortu duten superabita erabili ahal izatea. Erabili ahal izatea soilik zorrak itatzeko, baita bestelako inbertsioetarako ere hauek oso mugatuak izango diren arren. Inbertsio aukerarik izan ez, edo aukera mugatuak izatearen artean, bigarren honen alde egiten dugu, lehen urrats modura, helburu garbi batekin. Hurrengo agintaldian, udalen edota bestelako euskal erakundeen gaineko zaintzarik izan ez dadin, erakunde arduratsuak eta helduak baitira, eta ez baitute ez nahi eta ez behar, Madrildik inork esan diezaien zer egin dezaketen eta zerrez. Honela bada, bihar bozkatuko ditugun neurriak bide egokitik doaz, baina uste dugu ez direla nahikoak azken urte hauetan izan diren murrizketeekin amaitzeko. Oraindik asko falta da, herritarren bizi baldintzak duinak izango baldin badira. Horregatik hurrengo lege agintaldian, ezkerreko subiranistak gehiago eta are erabakiorragoak izango gara, eta horrela izango denez, orduan aukera izango dugu herritarren bizi eta lan baldintzak hobetzeko neurri hauetan gehiago eragiteko eta sakontzeko, helburu edo ipar batekin, justizia sozialean oinarritutako jendarte batetara iristea.